Kaixo, ongi etorria, zenbaki osoen arteko batuketa, kenketa, biderketa, zatiketak eta berreketak aztertuko ditugu, errepasatuko ditugu. Hortarako gogoratu, eskema oso importantea da, niri asko gustatzen zaizkit eskemak, ze hor laburbiltzen da jakin behar dugun guztia, eta jartzen du, zenbaki bat kentzea eta zenbaki baten aurkakoa batutzea baliokidea da. Orduan, lehenengo esaldi hau erabiliko dugu batuketa eta kenketarako. Noski, jakin behar dugu batuketak egiten, bestela ezingo ditugu kenketak egin, horrela hasiko gara. Baldin baditugu 17 positibo eta 8 negatibo, positiboak gehiago ditugu. Zenbat gehiago? Diferentzia ez da, izango litzateke 9 positibo. Baldin baditut -10, hemen normalean ez dugu jartzen parentesiarik lehenengoa dihoalako. Baina baldin baduzu jarratzen duzu parentesia hobeto ulertzeko. 10 negatibo eta 5 positibo, negatibo gehiago ditut. Zenbat? Diferentzia barko dugu, ezta? Ditut 5 negatibo gehiago. Eta azkenik, hau negatiboa da, jarriko du bazpere parentesia. 3 negatibo eta 2 negatibo, zenbat negatibo ditut? 5 negatibo, hori da batuketa bat. Horan, batuketak baldin badakizkit egiten, kenketak bihurtuko ditut batuketa, eta hori da hortara erresago egingo dut. Hasieran batuketa bihurtu behar dugu, baina denborarekin, errestasun horrekin, ez dugu erdiko pausu emango. Adibidez, hemen dugu -12 edo ken 12 eta ken -21. Orduan ditut 12 negatibo eta kendu behar diate 21 negatibo. Hori ezinezkoa da. Negatiboak ez dituten beste. Orduan, zer egiten dugu? Hau, ez da? Aurkakoak batutzea. Orduan, ego dugu -12 eta batuko dugu -21 aurkakoa. Zein da 21 positiboa? Orain bai egin dezake dala. 12 negatibo eta 21 positibo gehiago ditut. Zenbat gehiago diferentzia kalkulatuko dugu, ez da? 9 gehiago, positiboa noski. Hemen, zer gertatzen zaigu? Dudala, -17, bazpere parentesia jarriko dut ulertzeko, eta kendu behar ditut 20. Orduan, esan dugu, kenketa egitea dela aurkakoa batutzea bezala. Orduan, egingo duguna izango da, -17, eta batuko diot aurkakoa. Zein da 20-ren aurkakoa? Minus, ez da? 20. Orduan jarriko diot horrela. -20. Kentzea 20, edo batutzea -20, gauza bera da. Orduan, hemen batuketa bat dut. -17 eta -20. Orduan, batu bat dut, ez da diferentziarik. Zenbat negatibo ditut? -27. Eta azkena, ditut 8 positibo, eta kendu behar ditut 17 negatibo. Bihurtuko dut batuketa. 8 gehi, eta hemen, jarri behar dut, aurkakoa. Horrak, -17-ren aurkakoa zein da? Plus, ez da? Horren bai, batuketa egin dezakegu. 8 gehi 17, 25. Eta erantara, egingo genituzke, bai batuketak eta bai kenketak. Gogoratu, kenketak, hemendik onera pasatzea, nahiko horrexea izango da, ze erdiko pausua buruz egin barko dugu denborarekin. Hasieran, hobe da, erdiko pausa hau egitea, bihurtu batuketa egiteko, baina denborarekin, zuzenean egin daiteke eta aurreratuko dugu bidea. Orain hasiko gara, biderketa eta zatiketarekin. Biderketa, zatiketak eta berreketak egiteko, irakurri barko nuke hau. Biderketa eta zatiketetan, bi zenbakiak zeinu bera badute, emaitzaren zeinua positiboa da, aurkakoa zeinua baldin badute negatiboa, aurkako izan badute. Berreketetan, berretzaile bikoitzea positiboa. Berrekizuna positiboa bada positiboa eta negatiboa bakarrik da. Berretzaile bakoitzea denean eta gainera berrekizun negatiboa. Praktikatuko dugu, eta nik uste dut horrela hobeto ulertuko duzula. Lehenengoarekin. Zeinua bera dute? Ez. Orduan, negatiboa da. Orduan, -2 bider 5 da, minus. Eta egiten du biderketa normala, 2 bider 5 da. Errexea, ez da? Zer dute, zeinu bera? Bai, horra positiboa da. Bakarrik egin behar dugu, 4 bider 3, 12.
eta positiboa. Urrengoa, zein bera dute? Ez, aurkakoa, positibo eta negatibo. Ba, negatibo. 8 zati 2, 4. Urrengoa, zein bera dute? Bai, orduan, positiboa da. 10 zati 5, 2. Zatik eta bakarrik egiten dugu, Eta hemen, zein bera dute? Bai, positibo eta positibo. 8 zati 4, 2. Erresa, ezta? Berreketa pixka bat zailagoa da. Gu badakigu berreketa dela, biderketa laburtua. Orduan, -2 berlau. Badakigu, goikoa, berretzailea, positiboa dela, bikoitia dako. Orduan, atako zego positiboa. Baina, ondo ulertzeko, joan gorez poliki-poliki. Izango izatik horrela, -2, bider -2, bider -2, bider -2. Orduan da, 2 bider 2, bider 2, bider 2, 2, lau, 8, 16. Eta positiboa da, begira, zeinu bera, fuera, negatiboak, zeinu bera, fuera negatiboak. Orduan, horretika positiboa. Urrengoa, -2, bider -2, bider -2. 3 aldiz, 2 bider 2, bider 2. 8 da, eta horrein zeinua, begira ze jartzen duen, berretzaile bakoitia 3. Eta berrekizun negatiboa, horrela atatzen da negatiboa. Noski baietz, ze negatiboakin, zeinu bera, kanpoaten da. Bien bat, gelditzen zaigu, dena negatibo bihurtuko duena. Orduan, bakoitia direnean, negatiboa atatzen da. Bien, negatiboa bali badira, ez badago negatiboik ezin da. Horrekoa, 2 berlau, orduan da, 2 bider 2, bider 2, bider 2. Hemen argi dago, ezta? Positiboak dira, baitzago da, 6. Eta 2 berriru. 2 bider 2, bider 2, 8. Ikusten duzu bezala, negatiboa izateko oso baldintza zorrotza dago. Izan badu goian bakoitia eta gaina negatiboa. Ze bestela, negatiboa baldin bada eta bikoitia positibo, positibo, positibo. Eta gero hemen bi kaso berezi, ea ondo ulertzen duzu. Behar da inbako zenuke nik egin aurretik. Utziko dut denbora bat edo gelditu, bideoa, eta ateratzen zaizun. Begira. Berlau. Zer da berlau? Ba berlau, ez da -2. Da 2. 2 berlau. Minus hori aurrekoa da. Izateko berreketarena horrela egon beharko luke. Parentesi artean. Horren berez aurrela idazten da. Minus eta gero 2 lau aldiz. 1, 2, 3, lau. Horren hau argi dago ezta. Egin behar den biderketak 2 bider 2, bider 2, bider 2, dela 6 eta horrean minus bat dago. Dena negatiboa bihurtzen duna. Negatibo bat eta dena positiboa. Eta hau. Bueno, hau negatiboa da. Horren da, -1, bider, -1, bider, -1, bider, -1, ez du idatziko, 9 aldiz. Ni badakit bat bider, bat bider, bat bider, bat dela. Horren bat badakit. Eta zer da? Positiboa ala negatiboa. Begira, 9 da. Horren bat, gehituko zaigu airean, hemen bezala. Ez, bakoitia dianean, joaten dira binaka kentzen, eta bat gehitu da negatiboa. Horren, hau, negatiboa izango litzateke. Eta horrela bukatuko genuke errepasoa. Lagungarria izan zaizulakoan bideo hau, beste bat arte. Agur?